Joera handia daukagu pentsatzeko COVID-19aren sintoma larria dauzkatenak karga birala handia daukatela. Alegia, birus asko dituztela eta beraz, arrisku handia dutela ingurukoak kutsatzeko. Aldiz, pandemiaren hasieratik ikusi zen, bazegoela fenomeno bat, superkutsatzaileena deitu zitzaion, non pertsona bakar batek asintomatikoa edo artean sintomak garatu gabe, gai zen kutsatzeko inguruko jende asko, baldintza jakin batzuetan, gehienetan, leku itxitan eta pilaketa handiak zeudenean, adibidez, koruak, gimnasioak eta halakoak. Superkutsatzaileen fenomeno hau orain baieztatu du ikerketa zabal batek, 25.000 pertsonakin egin dena Berlinen, eta Science aldizkari ospetsuan argitaratu da. Ikerketa honetan ikusi dute superkutsatzaile diren pertsonak, alegia karga biral altua daukatenak, eren batek ez daukala inolako sintomarik. Eta gainera, pertsona horien bataz besteko adina, 37 urtekoa da. Hau da, populazio talde bat, harreman asko dituna, oso aktiboa eta gainera mugikortasun handia, beraz, arrisku handiagoa edatzeko birusa. Bestetik, ikerketa honek datu oso interesgarriak eman ditu haur eta gaztetxoei buruz. Haurretan, 5 urtetik berakoetan, ikusi dute karga birala askoz ere txikiagoa izaten dela, naiz eta infektatuta egon, helduenetan baino. Baina adinean aurrera egin ahala eta dagoeneko ja nerabe direnean, haien karga birala helduenen parekoa da gutxi gora bera. Beraz, orain, gobernuak erabakitzen ari direla haurrak txertatu ala ez eta zein adinetatik aurrera, oso datu interesgarriak dira aintzat hartzeko.